Kaletikan hori jontzat, nik uste dut hemen hori gila estropada bideratzeko aukera daukala, ez? Esan dugu tiran bigarren kale horretatik ziebo gozo txarre mandula, baino laugarrenetik kaikuk ere asko bea ez duman, eta pentsa orain momentu honetan, alata guztiz tiran aurretik. Horiok tirani 5 segundo, kaikuri 7, Castrori 12. Nik uste kaikuri kosta egin zaiola, gero abiadura, hartze hori, ez? Eta alderantziz tiranek maniobra kaskarra, baina gero azkarrago ekin diote lanari. Errekuperatu egin dute, badirudi, hori, ez? Ziaboga txarre eman dutela eta irtera hori gogotzuago eman dutela, eta ikusi dugu, balizatik zenbat urrundu dien ibaian gora, baina alata guztiz, ez dute, pentsa, ez? Ziaboga txarra hori eman dade barruan bali badaude, horrek aldu dituzte 3 bat segundu, ez? Kaikurekiko abantaila desenteago izango luteke, ez? Horiok tirani 5, kaikuri 8, Castro 13 segundora doa. Pedro Mari Abando, kaikuko horrezkaria da gurekin. Pedro Mari, 3. tiranen maniobra kaskarra izan da eta berdinduta irten zarete, baina berriz ere tirana aurretik duzue. Zuek zuenen egiten atzo demoraldiko estopadarik onena, 5. gaur 4. kaletik isiago sufritzen behar bada. Bueno, postu atzokoa, 5. orain arte, biluko hasi garrera, barri antzeko ez da, baina, gaur petzen genuen 4. kaletik behintzen nahiko ondo ibiliko generala, ez da, baina, ematen du atziatu geratu dela. Zer ikusi izango dute beharra da aldaketek? Betiko galdera da, ez da, 5 aldaketa gaur, zuen egiten ari zarete, hemen denei aukera eman behar, eta alde horretatik lasai zabiltzate. Pasan hastian ez da egun batetik bestea 7 aldaketa egin genituen, eta aurten bere, pasarte honetan bere atzotik hona 5 aldaketa egin ditugula, eta jentea pantiusea darile lanian. Herrian hasi aldira ikaratzen edo eragiten edo non zabiltzate edo ez da alakorik? Ez, badekite alde batetik liga dela eta beste txapelketak, eta txapelketa goin momentuz ematen du gente pixke bat goratzeagoa zela, baina zehose falta duen dien. Iaz erakutsi zenieten oso ondo herritarrei bidea zein den. Liga bat dela eta hor irautea dela eta gero beste talde sendo eta behar bada handienetakoa duzuela txapelketarako eta alaxe atera zen eta helburu horrekintxe. Helburu berdina da, ez da, basan urte mere binean batetik ligilan eta bestetik txapelketan, eta txapelketan hoen dino hor presatzen gabizela eta txapelketan defenditzen joan garela eta hor txen gabiz. Ea asmatzen duzuen aurten ere? Venga, eskerrik asko. Kaikutarrek tiranek ezala pixaketare pasa beharko dute, hori erabaki dute horren epaimaiti. Hori aurretik tiran 5, Kaiku 7, Castro 16, 17. ¡Ay, atzea! ¡Muy buena esa! ¡Esa también! ¡Oide! ¡Aupa, Josanor! ¡Egaye! ¡Or! ¡Or, Urko! ¡Apa, Peña! Banaka mutilak animatu Aitor Carrillo. Bera ere gozatzen ari da demoraldi honetan. Eta oso ondo, 35 palada, 15 terdi, 35 terdi, hor ikusten da Kaikurekiko diferentziago, bajuxiago. Kaiku 2 palada gehiago dijoa hori jo baino, ez? Biziago, baina biziago joateak ez du esan nahi askotan azkarrago ibiltzen denik trainerua. Hori aurretik, tirane 2, Kaiku 3, Castro gero. Eta errenta sendotzen ari dira horiotarrak. 2. posturako dago hemen txanda honetan burruka tiran eta Kaikuren artean. Eta 200 metro pasatxo eta hor dira berriz balizetan. Azken ziaboga izango da hori 2. txandako ontzientzat, Anbilan bandera da jokoan. Gogoratu, eitb.com gure web orrialdean ere baduzuela aukera estropada edozin lekutatik jarraitzeko eta zuen komentarioak ere egiteko. Eta lehenengo kaletikan erabate amurre manda Castro, ez? Dagoeneko 22 segundura. Baterakoan asko sufritu du lehen luzean, orain 3. luzean baita ere. Eta kolpe handia izan daiteke gaurkoa. Zelkapen nagusiari begira, Castroko gorrientzat. Egungo txapeldunentzat. Ez ahaztu hori. Pentsatu, 2. ziebo gorretan zarauz bakarra zeukala atzetik, ez? Beste guztiak aurretik eta hori golpe handia da, ez? Hor da Horio. Hondarribiak 14 eta 53koa markatu du. 14 eta 58 segundu hobeto Horiotarrak. Tiran
Maniobra hobeagoa orain 8 segundora, Kaiku 9 segundora, baina Erne bi hauek une honetan Hondarribiren atzetik izango genituzkelako. Hemen dator Castrokoen La Marinera eta Tiraniaia hortxe gain-gainean. Bai, hori da leku puntu arriskutsuena, hemen lekuak nahiko ez du dira, eta hori bate Ziabogatik atera eta beste taldea Ziabogara sartzen ari den hortan, hor dago arrisku leku hortan, ez? Eta sailkapeneko 7. tokian Castro, eta orezko txandako lauak falta dira lanerako, Erne beraz argi gorria gaur La Marinerarentzat. Kale sosketa ez dute lagun izan, sailkapenan 5. tokian genituen, eta gaur badute altxorra, 6. astillero 20 punturekin delako, baina goikoekin dago lehia hemen, eta goikoak joan egingo zaizkio Castrori. Bai, 3 puntokin, zelkapenean bigarren egon edo bigarrenari 5-6 bat punton aldea atzetik ibiltzea oso esanguratsua da, eta gaurko estropadau erabaki gorra izango da Castrorokoarentzat zelkapenari begira. Jose Cruz Esposito, Orioko presidente da gurekin, ongi etorri. Eskerrik asko. Tira, gaur lan hona egiten, atzo zer gertatu zen? Bueno, ez dakigu analizak handikan zehatzekin berrazkoa, baina beak esaten duenez nahiko ondo ibili ziren, baina behar izan lizake Pedreña eta lekuak oso eztabaidako zirkuitua dira, ez dira bate pilatzekoak, eta bueno, ne ustezean alde bat zen genuen, zerbait zen genuen, hor izaten dira lako ondar bankok eta lako duzak eta niko lako bat izango zela bestela, ez da beste arazoirikan. Gaur 3. kaletik bikain ari zarete, estropada eremu gogoko duzu hau, egokia da zuentzat? Ez, eremu ez da egokia, gutzako bai zateko bandera asko irezituko men, horretik bai, baina esan ditut ez dala egokia, hemen aldeak ikarra izaten dira, eta zu badakizu, zenbait garaitan da gora dikoan ibaia, o bera dikoan ibaia, uno ikarriko bentaja dela, bestea dela, eta bueno, gaur hiruakin nahiko kontentu bende bentzata horrenekotikan, tematu inez, hor gabiltza, markiu 13 tirani eta 16 eiku. Hautsi duzu estropada, zer esan beharrote du Castrok, ezta? Ligan zuekin burrukan gaur sekulako puntu pila galduko du, ia, arerio bat gutxiago. Bueno, arerio bat temporada soluzia da. Guke atzo, pene galdu izan zen, estropada txarra normala da, eta tokatzea baliza hona da txarra da, normala da. 5 puntu guztia horrein aurka, hori guetzat izan zen pixkat txarrena guetzako. Bueno, handikan aurrena guazti, ikusiko da urrengotan daren zela dian gauza. Banderaren lehia mentzat gaur? Bai, uste dut, bai, ez dakit zer zangoan gero, baina dagoa mentajakin, uste dut nahiko txupun, denbora txupun egingo du, eta ikasiko du. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko. Esposito jaunaren hitzak, presidente berria dugu, Oriotarren artean, Lertxundiri errelebo hartuta. Eta hemen duzue, Castro eta Tiranen artean izan den mugimendu hori. Justuan, salbatu dute hor, palak gurutzatzeko sorian izan direlako, ez da? Bai, erne egondu dira, eta hor ikusi da, Tiran taldekoa, pixka eta arraunak nola bildu dituzten, Castron atera sarrera horrek ez oztopatzeko, ez? Hor puntu hori, bature Ziabogatik atera eta zabaldu egiten dira, eta Ziabogara sartu berdunak pixka zabaltzen da, eta hori puntu hori zen hor irudietan ikusi duguna. Sufritzen Castro, segundo asko galtzen gaur lehen kale horretatik. Hemen hori jo nagusi. 30 azkena! Azken eunda, 70 metrotan dira. Hori jo Tirani 13, Tiran bigarrena izango da, Kaiku 3. 16 segundora. Castro gero 4. Hori jo oso ondo, eta Galiziarrak ere oso txukun baserri. Bai, Tiranek esan dugu, horre bigarren Ziabogori hor segundo batzuk, 2 segundo galdu ondoren errekuperatu eta Kaikurekiko lehia horretan aurretik sartzea lortuko du. Hondarribik 19 eta 20 markatu du, eta 19-0 bederatzi hor da Oriotarren denbora. Garbi beraz, Orio aurretik, txanda irabazita referentzia hor da. Hemen datorre Tiran, orain amaitu dute, eta hor da baita ere Kaiku. Hondarribi momentuz bigarrena zelkapenean, 19-20 egin dute, Tiranek 19-22, Kaikuk 19 eta 25, Zumaiaren aurretik hori bai. Eta hementxe, La Marinera, amaitu dute Castrokoek, eta Erne Castro, 7. tokira doa San Pedroren atzetik, 19 eta 40 Castroren denbora,
Horrek esan nahi du, gaur bertan Orio Castrori 6 puntu hartu dizkiola, eta goiko postuetarako leian hori kolpe ikaragarria da txapeldunentzat, Castroko gorrientzat. Oriok 19-0 Hondarribi 19-20, Altxorra gaur Hondarribiarrentzat, gero Tiran, Kaiku, Zumaia, San Pedro, Castro eta Zarautz. Eta orain iragarkiak eta gero Ohoresko txanda.